Bueno, ointxe dia terdiak eta puntual hasiko diogu ja osoko bilkurari bai. Pare bat komentaritxo ondo iruditzen bajatzue, hirugarren eta laugarren puntua dia kreditu transferentzia eta gehigarria. Azkenian helburua berdina danez, ingo duguna da bixa pasau, bixa boskatu eta gero eztabaida itzen dugu ondo iruditzen bazaizue pixkat askartro edo praktikoa izateko, bale? Batera itzen ditugu, bosketak segidan eta gero batera eztabaidatuko ditugu, bale? Bestiak bere horretan. Bueno, lehenengo puntuan, 2023ko uztailaren 19an egindako bilerari dagokion akta onartzea. Ez badigo zer, bueno, aldeko botoak, hau batez, bigarren puntuan, 2024ko ordenantza fiskalen hasierako onarpena. Ikusita aurrekariak, batzordeak ondokoa proposatzen dio udalbatzaren osoko bilkurari. Proposamen guztiak onar ditzala aipatzen direneran 2024ko ekitaldirako urtarrilaren bateko ondorioekin. Lehenengoa, 2024ko ordenantza fiskalak onar ditzala. Erazkinean adierazitakoen arabera eta orokorrean Elgoibarko Udalaren eta Kirol Patronatuaren zerga tasa eta prezio publikoak abuztuko EAEko KPIaren arabera eguneratuko dira. 2,7ko igoera, hain zuzen ere. Hala ere, zabor bilketaren eta ezabaketaren tasari dagokion tarifak 10%an igoko dira. Uri guzti hori 2024ko ekitaldiko urtarrilaren batetik aurrerako eraginarekin. Bigarrena, hau guzti hau, 30 lan egunez jendaurrean jartzea proposatu da, izan daitezkeen erreklamazio edo oharrak aurkezteko. Era berean aipatutako epea iragarotakoan, erreklamaziorik ero oharrik aurkezten ez baldin bada, aldaketa horiek behin betiko bihurtuko dira. Bale, txikitik handira hasiko gera eztabaida, Ariana. Este año creemos que hay que adaptar las tasas e impuestos a las realidades económicas del momento. El año pasado el Ayuntamiento del Elgoibar congeló las tasas e impuestos y en los últimos 3 años ha asumido las subidas en las tasas de basura sin repercutir a los ciudadanos y ciudadanas. Este año la subida que nos marcan desde la Mancomunidad de la tasa de basuras es una subida importante de un 10,242%. Mínimo. El ayuntamiento asumirá ese 0,24% que se traduce en 6.150 euros o todo lo que supere ese 10%. Para aquellas personas que menos recursos tengan y en función de los ingresos de la unidad convivencial podrán beneficiarse de las bonificaciones y exenciones y de esta manera no tendrán que pagar el 100% de los recibos. Creemos que incrementar los impuestos y tasas municipales este año es un ejercicio de responsabilidad y lo hacemos con el objetivo puesto en unos presupuestos municipales que den respuesta a todas las demandas de los ciudadanos y ciudadanas del Elgoibar. Itziber. Bueno, egisa da, udalak errekurso, nahikoak behar ditu azkenian herritarrei behar dituen zerbitzu publikoak edo prestazio publikoak eskaini ahal izateko. Orduan, neurri batean, ordenantza fiskalak ere bai dira azkenian birbanaketarako tresna bat. Gatoz, COVID-19ko egoeratikan, gero ondoren egon dira elikagaiak, banketxeko interesak edo oinarrizko horniduren igoerak, beraz, azken urteetan, egoera sozioekonomikoa honen ondorioz, herritarrek galera bat suposatu jasan dutela ageriko zerbait da. Danak ez gaude modu berdinan kolpatuak, izan ere, batzuk presio igoera, igoera hauei
egiteko, aurre egiteko albide ekonomiko nahikoa dituzte, beste kasu batzutan adibidez, ez dago egoera horretan, eta kasu batzutan ere, hilabete bukaerara iristeko ere bai, zailtasunak izaten dituzte. Egoera honetan, iruditzen zaigu, fiskalitate progresibo eraginkor eta sakon bat ezartzea ezinbestekoa dela, hau da, gure ekarpena, gure ahalmen ekonomikoaren araberekoa izan behar duela. Azkenean, guntzi guztion erantzunkizuna da, herri kohesionatua eta herri solidario bat izatea. Orduan, ordenantza fiskalen kasuan, kontuan izan da, foruak esartzen dituen mugak handiak direla, eta udalak baldintzatuta daudela, errekaudazio sistema progresibo batekin, gutxi daukanak gutxi ordainduko du, eta gehiago daukanak gehiago ordaindu beharko du, ez? Fiskalitatea, azkenean herriaren egoera horretara egokituz. Horren barruan, gu planteatzen duguna da, idorratikan planteatzen duguna da, hobari dola bat, bai tasa eta bai zerbitzu publikoei aplikatzeko. Kide kopurua, familia kide kopurua eta errenta maila ere kontuan hartuko dituena, aplikatu daitekena, bai hondakinen tasetan, kiroldiko instalakuntzetan, edo adibidez herribusan. Etxebizitza politikan adibidez, Elgoibarren apenas ditugu alokairura bideratutako etxebizitzak, aldiz daukagun demanda eta dauzkagun beharrak oso handiak dira, batez ere gazteen kasuan, beraz, ohikoak ez diren etxebizitza horiek alokairura ateratzeko guretzako, ezinbestekoa da. Guk etxebizitza utz horiei errekargu bat sartzea proposatzen genuen, beti ere ohikoak ez diren etxebizitzak eta beti ere beharrezko diren salbuespen guztiak ezarrita. Eta gero, transizio energetikoan arloan, erabili behar ditugu gure eskura ditugun tresna guztiak, egin beharreko aldaketa guztiak egin ahal izateko, egungo krisi ekologikoan, krisi klimatikoan, eta ikusita, sozialki ere bai ze behar dauden eta zer behar ditugun, herri bezala edo gizarte bezala aldatzea eskatzen dute, baina horiek iritsi bitartean, udaletikan hobariak ditugu, ez? Gure planteamendua, energiaren autokontsumora zuzendutako hobarietaz gain, bai planteatzen dugu, mugikortasunak plana sustatzea, edo zerga tramoen progresibidadean, pixkatxo bat hor gehiago sakontzea, adibidez, trakzio mekaniko duen zergan kasuan. Gaina kontuan izan da, ordenantza fiskalak ez dira neutroak. Orduan, beharrezkoa da, bai tarifa, bai hobari edo diru laguntzen kasuan, hauek genero ikuspegi batetatik aztertzea, egon daitezkeen desberdintasun horiek pixkatxo bat identifikatu eta gero horiei eragiteko aukera izatea. Egia da, zuek gure proposamenetako batzuk gehitu dituzuela, aldiz proposatzen den fiskalitate modeloa berdina izaten jarraitzen du eta guretzat ezinbestekoa da fiskalitate modu progresibo eta eraginkorrari sakon heltzea eta aldaketa esanguratsuak egiteko. Andrea. Bai. Gaur tasak onartzera etorri gera, udalak gastoi aurre egiteko dituen diru sarreren parte dira. Ordenantza hauek gure balioa kontutan izan da egin ditugu, hauek dira erantzunkizuna, eraginkortasuna eta ekitatea. Responsabilidad, efizientzia y equidad. Badakigu bizitza gero eta garestiagoa dagoela. KPI-a ero IPC-aren azkenengo urteetan asko igo da, hornidurak igotzen ari dira, lizitazioak ere, udalak ematen dituen zerbitzuak garestitu egin dira, eta guk egoera honi aurre egingo diogu erantzunkizunez. Horretarako, ahalegin ekonomiko bateratu bat egin behar dugu. Udalak eta herritarrek. Diru sarrerak handitu behar ditugu kalitatezko zerbitzuak ematen jarraitzeko. Horregatik, abuztuko IPCA ero KPI-aren igoera orokorra proposatzen dugu, 2,7 eta zabortasetan 10% igoera. Vamos a continuar gestionando de manera responsable y eficiente los recursos de los que disponemos, tanto humanos como económicos. Kudeaketa horretan, gehien behar duten familiei laguntzeko hobarien taula daukagu, foru arauak baimentzen dituen guztiak. Ekitatea gure balioetako bat izanik, uste dugu bakoitzari behar duena eman behar zaiola, guztion artean benetako berdintasuna egon dadin.
Eta obariekin lortzen duguna da gutxien duena gutxiago ordaintzea. Gure obarien proposamenak ez daude zuen defendatzen dituzuen politikatik hain urruti. Familia ugariak kontutan hartzen ditugu. Portzentajeak diru sarrerak eta seme-alaben kopuruen arabera kalkulatuta daude. Las familias que reciben ayudas por la RGI, el AGI o el AES también reciben bonificaciones. Kutsadura gutxiko ibilgailuak eta elektrikoa direnak ere obarituta daude. Alokabide eta bizigune programetan sartuta dauden etxebizitzak ere bai. Y finalmente en el impuesto sobre construcciones e instalación u obras, el ICIO, se han añadido nuevas bonificaciones este año. Marcatu, ¿eh? No puedo. No puedo. Es que sin de ordena. Ontsi. A ver, markatu, Es que estia ibiltzen ordenagailua. Orain. Bueno, para hacer frente a las subidas tenemos las bonificaciones que se aplicarán a todas las personas que lo necesiten. Además de la ayuda a través de las bonificaciones, todos los ciudadanos... Espera. Barkatu, que estoy un poco nerviosa. Bueno, akordioan eta elkar ulertzean sinisten dugu. Uste dugu kasu honetan helburu bera lortu nahi dugula. Gehien duena, gehiago ordaintzea eta gehien behar duenari laguntzea. Obarien bitartez gure kasuan. Hau delako legez dugun marko egokiena eta udal gehienak erabiltzen duguna. Proposamenak entzun ditugu, zuenak batzordetan eta batzuek onartu ditugu eta akordioetara ailegatu gera. Beti ere lehentasuna danentzako interes komuna dela. Elgoibartarren bizi kalitatea hobetzeko bidea elkar ulertzea dela uste dugulako. Eskerrik asko. Bale, bigarren txandan. Mariana. Altziber. Bueno, aipatu dozu diru sarrerak handitzearekin, hori guztiz ados, guk uste dugu kasu honetan sakoneko neurriei heltzea tokatzen zela, kontuan izan da baliabide ekonomiko asko ditu batek eta baliabide justuak edo ez dituen batei fiskalitateak nola eragiten dion desberdina da. Eta ikusi kontuan izan da aurtengo tasa eta zerga eta tasan igoerak, batzuk igual ezingo diete aurre egin egoera honi, Galdera da, Elgoibarren progresibidaden inguruan badaukagu aukera gehiago sakontzeko. Planteatzen diren igoerak modu justuago batetan aplikatu daitezke, komentatu da, hondakinen tasa 10% igoko dela, hori, nik hondakina, zaborren tasa 10% igoko dela, mankomuniak hasieran planteamendu bat egiten dio Elgoibarko udalari, 10,24 igotzea. Argi dagoena da, zaborretan ordaintzen duguna eta jasotzen dugun zerbitzua ez datuzela bat. Hori argi dago. Eta Deba Bailarako eskualdea da, hain zuzen, gehien ordaintzen den eskualdea eta aldiz zerbitzu okerrena daukaguna edo okerretakoa behintzat, Eta mankomunitateak planteamendu hori egiten duenean, igoera horren planteamendu egiten duenean, besterik gabe onartu behar dugu. Badakigu igoera hori puntuala dan edo ez dan, zergatik izan den igoera hori, guk azalpen teknikorik ez daukagu, orokorrak ez da orokorrak ere ez, eta guk hori falta botatzen ditugu. Udala, igoera puntuala baldin bada, epatu da lehen 0,2 hori udalak bere gain hartuko duela, guk esanek informazio hori esan dukan, ez dakit nahiko horrarte bakar giritzi gaitezken edo zerbait gehiago genezaken, hori ez dakit, ez dugu horri buruzko informaziorik, baina gure obari taularen alternatiba ez da berria. Guk 2011-tik gaude planteatzen tasa eta zerbitzu publikotarako obari taula hau, eta 12 urte ondoren esatea teknikoki ez dela egingarria, gaur egun daukagun teknologiarekin ikuste egingarria dela guztiz, beste gauza bada borondate politiko hori dagoen hori egiteko. Eta gero, obaria planteatzen dira, egisa da obaria planteatzen direla, baina familia ugari titulua daukaten guztiok ahalmen ekonomiko berdina daukate.
eta gizarte laguntza jasotzen dituzten guztiak, gizarte laguntza jasotzen dituzten horietaz aparte, zailtasun ekonomikoa dituzten ere familia eta herritar asko ere badaude. Orduan, obariak aplikatzea bai, baina lehen aipatu du Arianak obariak renta maila kontuan hartzen dela, ez kasu guztietan, desde luego, eta tasen kasuan ez da, gure kasuan Elgoibarren ez da kontuan hartzen. Eta gero etxe bizitzan inguruan, guk zuen planteamendua ezagutzeko irrikitan geunden, izan ere etxe bizitza hutzen diagnostiko bat egin zen, gero gazteen emantzipazioari buruzko txosten bat ere egin zen, baina aldiz ez duzue ezer planteatu etxe bizitza politikan inguruan. Gure proposamena atzera bota duzue, baina ez dakigu zein den zuen alternatiba, eta legealditik tresnak badeuzkagu, soberan daude tresnak eta legediak aukerak ematen ditu gauzak planteatzeko. Eta gu prest gaude, mahai batean hitz egin eta gaia zuekin aztertzeko. Ez dakit, egia da ludotekan doakotasuna ere bai proposatu da, ordenantza hauetan. Ondo iruditzen zaigu, proposamen ona da, baina azkarrago joan behar gara, pixkatxo bat eskartu egin behar dugu ritmoa. Ikusten gainera, adibidez, aurkeztu berri dan neraben txostenean azaltzen da, 0-12 diren haur eta gazteen familien hausnarketak azaltzen dira, eta bertan aipatzen da, doako aisialdia ez dela nahikoa, eta aldiz ordaindutako aisialdia garestiagoa dela. Hori txostena aipatzen da, guk aipatu izan dugu hainbat altan, baina kasu honetan txostenan bertan azaltzen da hausnarketetako bat da. Orduan, planteatzen dut, mintzetako bonua adibidez ordaindu ezin dezaken familia batek haur edo gazte horiei ze alternatiba eskaintzen diegu da. Dauzkagu urtxorroak dauzkagu, herri askotan doakoak direnak, hemen ez dira doakoak, zergatikan. Edo mintzetako futbol zelaia herri askotan, umeak egoten dira futbol zelaian jolasten eta hemen aldiz ezin da. Orduan horregatik izatu dut pixkatxo bat askartu beharko genukela zentzu horretan. Eta horregatik, proposatutako gure proposamenak kontuan hartzea bai, baina aldiz eredua, politika fiskal berdina mantentzen jarraitzen du. Horregatik guk ezetza bozkatuko dugu. Andrea. Zuei entzun da gero, gu behintzat argi daukagu danon helburua elgoibartarren ongizatea dela, eta guk udalean ditugun baliabideak modu zuzen eta eraginkorrean banatuz beteko dugu helburu hau. En los últimos 4 años las tasas y los impuestos prácticamente se han congelado, tal y como ha dicho Ariana. Ello supone que el ayuntamiento ha asumido unos gastos por valor de 2.274.000. Pero, como hemos comentado, la equidad es nuestro valor y responderemos a esta situación. Vamos a concretar la subida de la mancomunidad más allá de los porcentajes y al hilo zuk esan dozunari lotuta, mankomunitatean alderdi guztia gaude. Orduan, zuen alderdiak ere bai jakingo deu mankomunitatuan hartu dan erabakia puntuala da, ez da puntuala, hori nik ez nago mankomunitatean, baina alderdi guztia gaude. Orduan, en cuanto a cantidades, la subida que le se pone al ayuntamiento, el 10%, son 236.000 euros más este año. Y esto supone que aplicado a cada vivienda sería una subida media de 1,70 euros al mes. Para hacer frente a estas subidas, como hemos dicho anteriormente, tenemos las bonificaciones que se van a aplicar a todas las personas que lo necesiten. Además de las bonificaciones, todos los ciudadanos tenemos derecho a que se nos fraccione o se aplace el pago de las tasas, cuando así lo solicitamos y lo justificamos. Para ello podemos hacerlo tanto presencialmente en el ANS, Arreta Zerbitzuan, o vía online. Etxebizitzen politikari buruz, komentatu dozunari buruz, zuek ulertzen dozue, errekargu bat ipini behar dugula utzik dauden etxeetan, baina guk uste dugu hori ez dela irten bidea. Errekargua ez sartzea ez digu ziurtatzen etxe bizitza horiek alokairura bideratuko direnikan. Guk ez dakigu zein dan irten bidea, baina aztertzen jarraituko dugu alokairuaren arazoari bide bat aurkitzeko. Larrialdi klimatikoa talde guztiei kezkatzen gaituen gaia da, eta transizio energetikoaren zuk esan duzun bezala onartu ditugu zuen proposamen batzuk. Genero ikuspegiari buruz lantzen ari gara, oinatira deitu dugu zuek ipinitako adibide bezala batzordietan,
eta beraiek ludoteka eta udalekuetan aplikatzen dute genero ikuspegi hau. Guk konpromisoa hartzen dugu berdintasun sailarekin aztertuko dugula, ez dakigu nola egokitu, baina egokitzea nahi dugu genero ikuspegi hau udal zerbitzuetan. Guk adostasunaren alde gaude eta baita tasa ekitatibo batzuen alde. Eta nik usten dut hori klaro ikusten dela gaur hemen onartu behar ditugun ordenantza fiskaletan, tasetan. Batzordietan Durango eta Usurbil ipini dozue progresibitate taula aplikatzen dituzten udalak bezala. Guk deitu diegu eta beraiek esaten digute hobariak aplikatzen dituztela bai, Elgoibarren bezala. Eta aplikatzen dutela taula hori, baina ez zuek esaten duzuen bezala. Usurbilen adibidez, taula honi beste bete behar batzuk gehitzen diote. Adibidez, que el saldo total de las cuentas de las personas beneficiarias o de cualquier otra persona integrante de la unidad de convivencia no podrá superar los 30.000 euros. Que el valor catastral de la vivienda habitual no puede superar los 165.000 euros. Que la persona beneficiaria o cualquier otra integrante de la unidad convivencial no podrá ser propietaria de una segunda vivienda. Guk baldintza hauek ez ditugu ipintzen. Elgoibarren zenbat pertsonari eman zaien hobaria ikusteko ariketa egin dugu. Eta onuradunak 120 baino gehiago izan dira, aurreko urtean. Durangon 10 pertsona izan dira. Azpimarratu nahi dugu lanean jarraituko dugula gardentasunetik eta hurbiltasunetik, herritar guztiengana iristeko. Tasen urteko agenda aurten ere bai argitaratuko dugu, herritarrek ordainketa epeak noiz diren berri izan dezaten. Beharra dituzten guztiengana iristea nahi dugulako, hobariak berriz ere jakinaraziko ditugu. Herritar gehienek jaso ditzaten. Eskerrik asko. Bale, boskatu ingo dugu, bai. Ez uste, ja, bakoitzak esan degula zein dan gure, ez, bi txanda izaten dira, toki guztietan ez da baidetan ez. Bueno, ez, txandak izaten dira bi txanda toki guztietan, nahikoa. Boskatu ingo dugu, bai. Ez da baidatu dugu batzordetan bi aldiz, gainera nik uste azpimarratu beharra dagoela ere bai, eta bai nahiko nuala gaur azpimarratu, langileak, teknikariak indako lana, uztailean proposamenak prest eukitzeko zueri bialtzeko, eukidegu denbora nahikoa guztionetaz eztabaidatzeko, hemen ere bakoitzak bi txanda euki ditugu, eta uste dut denbora nahikoa, adostasunera iristeko tarte eukidegula, eta eztabaida honetan beste batzar nagusietan, legebiltzarrean, Iñakik ere badaki, bi txanda egoten dira, bakoitzak esaten dugu esan beharrekoa, eta boskatu egiten da, eta uste dut gehiegi ez luzatzeko hori dela nahikoa, bai. Boskatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Hirugarren puntua, hirugarrena eta laugarrena batera irakurriko ditugu. Lehenengoa, 2023ko ekitaldeko udal aurrekontuaren kreditua 2023 zenbakitun kreditu transferentzian bidez aldatzeko espedientea onartzea. Kasu honetan, proposatzen den akordioak hauek dira. Berariaz ageri den proposamenean jasotzen diren udal honetako gastuen aurrekontu partiden arteko transferentzia bidez, kredituak aldatzeko espediente onartzea, partiden araberako hor nasatzen den laburpenari jarraiki. Hor dira kreditua transferituko duten gastu partida, bajak, guztira 153.176 eurokoa, eta ondoren kreditu jasoko duten gastu partidak, altak, kopuru berdinakin, guztira. Bigarrena, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta iragarki taula ofizialetan, argitaraturiko iragarkin bidez, 15 egunetan, espedientea jenderentzako esposizio publikoan jartzea, eta inongo reklamazioak aurkeztu ezean, espediente hon bepetirako onartuta ulertuko da. Eta laugarren puntua dela 6. kreditu aldaketa, kasu honetan kreditu gehigarren bidezko espedientea, hemen proposatzen den akordio ondorengoa da. Berariaz ageri den proposamenean jasotzen diruen udal honetako gaikuntzaren bidez kredituak aldatzeko espediente onartzea, partiden araberako ondorengo laburpenari jarraiki. Saltzen dira gastuen partidak,
eta horren finantzaketa gastu orokorreko diruzaintzako gerakinekin. Eta kopurua espedienterena 235.500 eurokoa da. Eta hori, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta iragarki taula ofizialetan argitaraturiko iragarkin bidez, 15 egunetan espedientea esposizio publikoan jartzea, eta inungo reklamaziorik aurkeztu ezean, espediente hau ere behin betirako onartuko dela ulertuko da. Maitziber. Kreditu aldaketa egin behar baldin bada, egin behar da, egin Eta behar da. segundo bate, Ariana ere izan pasauit. Ariana ez, bale, barkatu, ez. Oin bai. Esaten nahi nintzen, kreditu aldaketa egin behar baldin bada, egiten da, eta listo, ez? Baina hurrengo aurrekontuetan, nik uste dut kontuan hartu beharko genukela, aurrekontuen izaera aldatzea izan ere aldaketa hauek kontuan hartu beharrekoak dira. Zen eta gizarte larrialdi laguntzetan, 9 hilabetetan, ia 53ko igoera bat izatea, asko ikotzea da. Horrek esan nahi du, herritarren errealitatea kasu batzutan oso gordina dela, eta aldiz, fiskalitate progresibidadean, neurri batzuk hartzeko ez duzu beharrik ikusten, ez? Guk uste dugu, progresibidade hortan eraginkorrago izango bagina, lortu genezakela diru laguntza horiek, aldaketa horiek, diru laguntza horiek pixkatxo bat murriztea, ez? Hala ere, guk alde bozkatuko dugu. Andrea. Bai, 2022ko urrian, teknikariekin batera 2023ko aurrekontuak prestatu genituen. Bertan, gastuak eta diru sarrerak aurre ikusten dira. Baina, errealitate aldakorra da eta orain urtebete geroago aurrekontu horiek egokitzea dagokigu. Erantzukizun ariketa bat da gaur egiten ari garena. Udalaren benetako beharrei erantzun behar diegu eta herritarrei zerbitzurik onenak eman. Eta legeak hortarako mekanismo bat ematen digu kreditu aldaketak. Aldaketak hainbat arrazoien ezberdinengatik egiten dira, bizitzaren kostu oroar igo egin da eta hori nabaritzen dugu bai inbertsioetan, lizitazioetan eta zerbitzuetan. Guretzako handitu dugun partidari garrantzitsuena gizarte larrialdietarako zerbitzuarena da, zuk esan duzu bezala. Gobernu honentzako lehentasunezko laguntza bat delako eta ez dira baliabiderik faltako. Inork atzean geratu behar ez duela uste dugulako. Eta gehian behar dutenei laguntzeko konpromisoa dugulako, ekitatean sinesten dugulako. Vamos a aumentar la partida de las AES en 85.000 euros. Beti bezala, daukaguna efizientziaz erabiliko dugu, daukagun baliabideak ahalik eta hobekien erabiltzen. Eskerrik. Bai, zehose, bozkatu ingo dugu, bai. Orduan hasiko gera 3. puntuekin 53 kreditu aldaketarekin. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Eta orain hurrengo 4. puntua, 6. kreditu aldaketa. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Bosgarren puntua, 2024 urterako autotaxien tarifak onartzea. Taxien Gipuzkoako elkarteak urteko tarifak onartzeko aurkeztu den proposamena aztertu da. Bertan, udal honek taxientzako onartutako azken tarifa 2,6 gehitzea eskatzen da. Eta hori kontutan izan da, batzordeak honako erabakiak harritzela proposatzen dizkio udalbatzarraren osoko bilkurari. Lehenengoa, 2024 urterako Elgoibarko herribarruko garraioarako autotaxien tarifak onartzea, lauki horretan azaltzen diren prezioak jarriz. Bigarrena, DBG-san bidez, espediente Eusko Jaurlaritzako merkataritza ordezkaritzara bidaltzea, aipatutako tarifak errebisatzeko espedientean izapidetzen hasteko. Eta hirugarrena, taxilarien Gipuzkoako elkarteari, Agitaxi eta Elgoibarko autotaxien lizentzia duten jabeei erabaki honen berri ematea. Bai, zerbait esateko dakazue? Bozkatu ingo dugu.
Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Seigarren puntua, Elgoibarko hiri zuhaitza babesteko eta kudeatzeko ordenantza lehendabiziko onartzea. Ikusita lurralde batzordearen irizpidean jasotzen diren aurrekariak, lurralde batzordeak udalbatzaren osoko bilkurari proposatzen dio honako akordioak har ditzala. Lehenengoa, Elgoibarko herriko zuhaitza babesteko eta kudeatzeko udal ordenantza lehendabiziko onartzea. Bigarrena, arestiko ordenantza 30 egunez jendaurrean jartzea. Iragarkia Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera interesdunek egotziki iritzitako reklamazio eta eredukizun guztiak egin ahal ditzaten. Eta bestalde, 7.985 legaren 59. artikuluaren azken paragrafoan ezarritakoaren arabera, jendaurreko erakustaldiak irauen bitartean, inolako reklamaziorik edo eredukizunik aurkezten ez baldin bada, ordenantza behin betiko onartutzat hartuko da. Bai, Ariana. En referencia a la ordenanza de protección y gestión del arbolado urbano del Elgoibar, estamos muy insatisfechos con esta ordenanza y ahora solo nos queda a los ciudadanos y ciudadanas tenerla muy presente y cumplirla por el bien de nuestro entorno y por el bienestar de las nuevas generaciones. Bale, Itziber. Bueno, aurreko legealdian arrain bat aldiz aipatu genuen gai hau, ez? Beharrezkoa zela zuhaitzen inguruko protokolo bat izatea, izan ere, bueno, hainbat gertaera izan ziren iazko legealdian zuhaitzen mosketan inguruan, ez? Deigarria itzi zaigu estatu mailako eredu bat aukeratzea, ez? Oinarri bezala. Kontuan izan da, Euskal Herrian ere badauzkagula, bueno, zuhaitzen ordenantzak dituzten beste herri batzuk, adibidez Gasteizko kasua, ez? Ezin dugu konparatu Elgoibar eta Gasteiz, baina egia da Gasteizek daukan zuhaitzen ordenantza garatua eta landua dela, ez? Horretaz aparte, ordenantza honen artikulatua orokorrean ondo dago, hala ere, deigarria da, eta, bueno, azaltzearen pixkatxo, eta aipamen batzuk zehaztuko nituzke, esaten da adibidez, zuhaitz zerrenda egin ahal izango duela, hau da, ez du esaten egingo duela, baizik eta egin ahalko duela. Eta gero ere aipatzen da, aldizka errebisatuko dela, zehaztasun gehiegirik gabe, Elgoibarko hiri zuhaitzen 85% publikoa izan da, udalak ez dio bere buruari inolako beharrik edo planik ezartzen aurrera begira. Bai, egun dauana mantentzia eta obrak egiteko behar diran derrigortasunaz aparte, ez da ezara aipatzen, ez? Eta hiri landaren kasuan bai iruditzen zaigu hauei buruzko planifikazio baten falta ordenantza horretan. Orduan, ordenantza hau irakurtzerakoan, ambizioz motz gelditzen zaigu, eta horregatik, guk ere bai, ekarpen batzuk ere erregistratu nahi izan ditugu, pixkatxo bat zerbait gehitzeko asmoz, eta behin eta berriz esaten dugun bezala, ordenantza hau irakurri ondoren gainera, agerian gelditzen dana, Elgoibarko udalean ezagutza tekniko espezifikoa duen ingurumen teknikari baten beharra dugu. Eta herri planifikazioan ingurumenaren aldagaia izan behar du ezinbestekoa eta dagokion garrantzia eman behar zaio. Baina gehien kezkatu gaituena izan da ordenantza honen lanketarako herritarren parte hartze zuzena ukatu izana edo behintzat ez planteatzea, ez? Esango duzu, publikatu dela eta alegazioak egiteko epea dagoela zabalik eta baina guretzat ez da nahikoa. Euskadiko ingurumen administrazioari buruzko araudiak esaten du ingurumenean eragina duten gaietan instituzio publikoek benetazko parte hartzeko eskubidea sustatu eta bermatu behar dutela. Elgoibarren kasuan are gehiago, zen eta Elgoibarren kasuan parte hartze ordenantza araudi bat daukagu propioa, gurea, udalean. Eta edozein ordenantza onartu horretikan, ez bakarrikan ingurumenari dagokiona, edozein ordenantzan kasuan, herritarren zuzeneko partaidetza hori prozedura martxan jartzea guretzat ezinbestekoa da. Eta ez EH Bilduk esaten duelako, baizik eta udal honetan bere garaian onartu zelako ordenantza bat parte hartzei buruz eta ordenantza horrek horrela esaten duelako. Beraz, udalak jarrera aktibo bat erakutsi beharko luke herritarren partaidetza sustatzeko
partaidetza hori bilatuz, ez? Eta kasu honetan ez da protokolo hori edo ez da protokolo hori aktibatu, ez? Guk uste dugu sustatze hori udal gobernuaren erantzukizuna dela eta horregatik gai honetan abstentzio bozkatuko dugu. Andrea. Bai, bueno, ordenantza hau Baristok proposatu zuen aurreko legealdian, mozio baten bitartez, eta ordenantza honekin Elgoibarko herri zuhaitzen ezagutza eta babesa lortzen dugu. Orain arte, udalean eta konkretuki lurralde sailean egiten ari den lana zehaztuagoa egongo da. Gaur egun, zuhaitzen mantenua lorezaintza zerbitzuarekin egiten da, eta obren proiektuetan behartuta daude legez hiri zuhaitzen babesa egiaztatzen eta egin behar dituzten aldaketak jakinarazten. Gaur onartuko duguna dokumento sakon eta detailatu bat da, eta paraleloki inventario eta plano bat eginda herriko zuhaitzen egoera jakin eta eboluzioa jarraitzeko balioko diguna. Ordenantza honek, zuhaitzetan eta egin beharrez diren jarduketen aurrean herritarrek izan dezaketen interesak babesten ditu. Legeak horrela jasota, obren proiektuetan jakinarazten da zein izango den hiri zuhaitzetan daukan inpaktua eta zein izango den hartu beharreko neurria. Bide hori egokiena dela uste dugu. Eskerrik asko. Bigarren txanda batez Jose, bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioa, 10 alde eta 7 abstentzio. Zazpigarren puntua, Aporen BATF trenbide 2 eremuko xehetasun azterketaren aldaketa puntuala behin betikoz onartzea. Irizpidean azaltzen dien aurrekaria kontutan izanik, lurralde batzorde informatzaileak udalbatzarrei proposatzen dio honako akordioak hartzea. Lehenengoa, BATF trenbide 2 eremuaren xehetasun azterketari dagokion aldaketa puntuala behin betiko onartzea. Eta bigarrena, behin betiko onarperari buruzko akordioak Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean argitaratzea eta interesdunei jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Norbait zerbait esateko, bozkatu ingo dugu orduan. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Zortzigarren puntua, Elgoibarko osasun zentro berria eraikitzeko udalak eta osakidetzak sinatu beharreko lankidetza hitzarmena onartzea. Irizpidean azaltzen dien aurrekariak kontutan izan da, lurralde batzordeak proposatzen dio udalbatzarrei ondoko akordioak har ditzala. Lehenengoa, Elgoibarren osasun zentro berria eraikitzeko osakidetzaren sinatuko den lankidetza hitzarmena onartzea. Bigarrena, alkateari edo ura ordezkatukoen alkateordeari eskumena ematea lankidetza hitzarmen hori sina dezan, hitzarmena administrazio agiriaren bitartez formalizatuko da. Eta hirugarrena, akordio honi buruzko egiaztagiria osakidetzari helaraztea dagozkion ondorioak izan ditzan. Eztabaidatzeko, Ariana, Itziber. Aurreko legealdian Elgoibarko udalak gure herrian osasun zentro berri baten beharra ikusi genuen. Eta zergatia da gaur egungo eraikinaren instalazioak sartuta daudelako, irisgarritasuna hobetu behar delako eta herritarrei zerbitzu gehiago eman nahi diegulako. Horregatik, Eusko Jaurlaritzakin ipini ginen harremanetan eta beraiek gurekin konpartitu zuten beharra zegoela. Esta obra es un paso más en el compromiso que adquirimos en la anterior legislatura. Osasun sailaren laguntza eskertzen dugu, herritarrei osasun azpiegitura egokiak eskaintzeko aukera ematen digulako. Eta aldi berean, zerbitzu osagarriak ere eskainiko dituelako. Gaur egungo merkatu plaza, ambulatorio moderno bat bilakatuko da, eta herriko gune garrantzitsu bat eraberritzeko aukera emango digu. Hau ez da joera elektoralista bat izan, no fue algo que se sacó en campaña para conseguir más votos.
Cumpliendo con lo que dijimos en la campaña y con responsabilidad, estamos haciendo nuestro trabajo, nos hemos reunido con Osakidetza y estamos dando los primeros pasos para construir el nuevo ambulatorio. Eta seguru gaude, bertan emango den zerbitzua hobeagoa izango dela. Elgoibartarren ongizatea funtsezkoa da guretzat eta horregatik hitzarmen hau sinatzea oso garrantzitsua dela uste dugu. Oso ondo, bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. 9. puntua, zinegotzi hezkuntza zibilak egiteko eskortetza berezi gabea eta iraunkorra emateko alkateak eman duen ebazpenen berri ematea. Bueno, ordu kasue ze ebazpen hartu zen, eta kasunetan, bereizketarik gabe eta izaera iraunkorrarekin legealdi honek irauten duen bitartean, alkate lehendakariak hezkuntza zibilak egiteko duen eskumena, gainontzeko zinegotzi guztiei eskuartetzan ematea erabaki zuen, arlo honetan indarra dagoen legedian arabera. Eskari eta galderetan zehose komentatzeko. Bai, Itziber. Bueno, esan, Karakateko planan bitartez, gure herrirako planteatzen zen eolikon proiektuari, planteatzen den, honedik ez dakiko ziur, proiektuaren aurrean erantzun bateratu bat eman genuen, herri gisa emandako erantzun bat izan zen. Ondoren Jaurlaritzatikan egia da araudi edo legedi aldaketa bat etorri dela, eta uztaila bukaeran gai honi buruz zuekin hitz egin genuen, galdetu genizuen, eta oraindik landu gabe zegoela esan zeniguten. Naiz eta Elgoibarko udalak energia berriztagarrien PTS-ari egindako alegezioei buruzko txostena uztaila bukaerarako bazeukan. Zarete gai izan informazioari gurekin partekatzeko, guk eskatu dugun arte, iraileko batzordeko dokumentazioan batean faktura bat ikusi genuen eta dagokion eskaera egin dugun arte. Informazio hori jakinda udaletikan kanpo ezaguna zela. Orduan, nik ez dakite aurreko legegintzaldiko estrategia berdina jarraitzea dan asmoa, udala osatzen dugun guztioi dagokigun informazioa tresna politiko bezala erabiltzea, baina gure behintzat iritsi zaigu ez dela onargarria. Bale, jasota gelditzen da zure eskaera edo erregua. Gure partetik esan ez dela inungo borondate arrarorik egon. Uste dut gai honekin gainera Joan berarekin ere bilduta egon izan zerala, eta beti saiatu gerala informazio hori ematen espazaizue bialdu izan da, edo pasau indalako momentu baten, edo oraindik uztailaren kasuan nahi dez, landu gabe zagoalako, uztaila bukaeran iritsi zalako udaletxera. Egisa da, Karakate bizitik ere bai eskatu inzigula, eta helarazin genian guk ez dakagu inungo arazorik, eta uste dut gure ekintzekin erakusten ari gerala, ez daukagula inungo arazorik, informazioa partekatzeko, eta hala izan dela. Eskatu zen idanean, argi izan izun, ezagoela inungo arazorik, eta bialduko zitzaizuela. Urrengorako aurretiaz egiten saiatuko gera. Ezana normala da, udala osatzen dugun bezala, zinegotzi guztiok, olako informazio bat, gainera aurretikan eskatuta, eman beharrean, lehenengo kanpora asaltzea, oposizioko taldeari beharrean. Nik ez dakite, azkenean, esatia ez dagoela interes berezirikan, baina ez da lehenengo aldia horrelako zerbait gertatzen dana, eta guretzat eskagarria da, eta espero dugu aurrerantzen olako ezer ez gertatzea. Bueno, ez dut uste plataforma hori susmagarria izango danik gure gatik gertuago, zuen gatik gertuago egongo dalako. Nik uste dut beraiekin gardenak izan geran bezala, zuekin ere gardenak izaten saiatzen gerala, eta hola erakusten degula eta jarraituko degula. Horren arira eta gardentasunakin jarraituz, zuen bai gainean utzi ditut, gaur arratzaldian bertan iritsi dian harrera gidak. Guretzateko estrategikoa izaten nahi dan gai bada harrera plana, zuekin konpartitzu deguna hasieratikan, harrera gida aldatu egin dugu informazio batzuk egokitu eta eguneratu egin behar zialako, eta zuen mai gainean utzi ditugu ezagutzeko. Behar badezue, etorri berri den familia behar badute, edo ja denbora batenak, baina zerbitzuak ezagutzen izituztenak, eskertuko dugu zuek ere bai guri laguntzia hau zabaltzen, uste detelako, herri inklusibo hau bat eukitzeko importantia dela danok hortan eragitea. Ez dakit beste zehose daukazuen komentatzeko?
Ez, bakarrikan komentatzearen, osea, lehenengo hausnarketa etortzen zaidana hau irakurtzean da, harrera kanpotik datorren etorkin batek hau ezin duela irakurri, ez duela ulertuko. Ontsaterako dizkizun nahi bazu, Ez, bost india, bata Elgoibar, orduan, hori iritsi zait, bueno, baino gehiago ontsaterako beharko dizkizut genukeela. bestiak atera detau, euskeraz eta gazteleraz dagoelako, eta uste dut hemen danok, euskeraz eta gazteleraz ulertzen degula. Daude euskera gaztelera, euskera frantzesa, euskera inglesa eta euskera arabiera, bai? Behar badezue, esaten eten bezala, edo neri, maiteri, edo arreta zerbitzuan eskatu. Gure helburua dalako, herritar guztiengana iristia, bai? Zuen helburua baldin bada puntilla sartzen egotia, ez daukagu arazorik jarraituko. Baina, bueno, ekarri detena izan da, praktikuena, danok euskaldunak geralako, bai? Eta euskerazko bertsioa ekarri dut. Baina ontsak aterako dizkizuet bulegotik, atzalian utzitako bertsio guztiak. Beste zehoz edakazue, bueno, nik aprobetxatu nahi dut, Mikel Arantzamendin azkenengo osoko bilkura izango da, urrengo hilabetean gu baino beto bizitzen egongo da udaltzain buruari, agur esateko. Uste dut persona importantia izan zerala, denbora gutxin dugu elkarrekin, baina beti horregon zera, beti hartu duzu gure hitza eta konprometitxua izan zerala uste dut, bai gurekin, azken hilabete hauetan, baina uste dut Elgoibarko herrixakin ere, eta eskerrik asko indako lanagatik, eta urrengo hilabetean etortzen bazera ja ez da etorriko uniformauta bintzat. Hor baimen eukiko duzu.